Jesús egiten zaizu liburu hau. Bizka aspergarria da, baina berria, hau interpretazio eta oso interesgarria da. Aizu, zer izarek irakurtzen? Ba, irakurtzen gari gara ezer urteako liburu bat eta misteriozko liburu bat eta internetetik erosi dugu. Eta Armenia da zein da? Armenia da Jokin de Pedro da. Interes gari da Juli, ez da? Bai, interpretetik ikusi dudan ez traigaren bat dago eta horregatik erosi oso interesgarria da. Baina duzute den horregatik ikusi aldugu. Hemen dago traigaren begira. Jesu kazetari bat da. Etxean lasai zegoen eta bat batean telefonoa entzuten du. Bai? Josuren iloba zen. Iratxe. Hombre, Iratxe! Iratxe Josuren etxera joaten da egun batzuk pasatzera. Bere, unibertsitatea herrian zegoelako. Egunetan zehar, karta batzuk aurkitzen ditu bere etxean inguruan berari mehatzatzen baita eraso misteriotsuak jasotzen ditu. Baina hori, Gorosperen kasu bat da, gure inspektorea. Iratxe, Josu eta Gorosperekin proba gehiago aurkituko dituzte erruduneraino iristerate. Nork izango ote da kasuaren erruduna? Irakurri ezazue liburu hau, oso interesgarria dela eta...